Begira batzordea aholku batzordea dela. Horrela izendatuta dago. Batzordeak egiten dauena batez ere, ba hori gomendioak eta abar da. Bai, tarte batean aipatzen dauela, zuk esan dozun modun, proponer la incoación de un procedimiento sancionador aukera hori du. Baina egia da baita ere momentura arte batzordeak ez duela erabaki bide horretatik joatea, baina egon hor dago bide hori dekretoan jarrita. Osea, berak ezin du salatu, baina bai proposatu dezake, ez? Ese procedimiento de la incoación de un procedimiento sancionador, baina hori, oraindik ez dugu bide horretatik jo. Edozein kasutan, nik bai uste dodala, sare hau sortzen danean, danon sarea izango dala, hau da, edabiden eta publizitate agentziena, ba horrere, hausnartu dezakegun gai bat hau da. Baina lehen esan dodan bezala, gure asmoa da protagonismo guztia ematea edabidei eta publizitate agentzi hoiei.